Hamaikakoa. Zer da hamaikakoa? Futbol taldea? Jende derditzea? Hamaiketakoa? Hamaika ikusteko jaio gara. Esan gure dau, gauze asko ikusteko jaio gara. Horregaitik da, hamaikakoa esaten da, hamaika bider, hori da hamaikakoa. Hemen batu gare biok azalduteko zer dan hamaikakoa. Hamaikakoa direz, gatikan izen emango den lehenengo hamaika pertsonak. Eta horrek izan direz, herrian eredugarri direzen pertsona batzuk dira. Azaltzen zer dan? Hamaikakoa, zer dan? Bueno, hamaika hitzatik dator, hamaika pertsona ez da, baina jende asko, talde izaera mona izaio honi, eta horretarako referentziazko pertsonak behar dugu. Zein izango dira referentziazko pertsonak, euskararekin, zer ikusi edukaten, gure hamaikakoa, gure taldea, osatuko duten pertsona hori dira. Eta gatikan bezala, beste hainbat herritan, berdintzuko jatuko dute. Oso, no? Ya está, oso, hamaikakoa. Hamaika horrek izan behar direz herrian eredugarriak. Eta bere bai izen behar direz sexu bietakoak edo guztietakoak. Eta bere bai gure dugu izatea adin tarte ezberdinetakoak. Eta baita zeregin ezberdinetakoak ere. Orduan, hor bilatzen gabiltza gure hamaikakoa, eta ni pentsatu dut zauzer topako dugula. Zuze pentsetan duzu, Iban? Zateko? No, nik uste dut hamaika baino gehiago aurkituko ditugula. Hala ere, lehenengoko hamaikak aukeratuko ditugu. Bueno, orain ikusiko dugu ia nortzuk izango diren hamaika horrek. Animo eta aurrera. Nortzuk dira gatikako hamaikakoa? Nor pentsetan dozu izango dala? Amaia Kaiero hartaraz naz, kasetarienaz, eta, gatikeko jentantzako igual batezbe amailita izango naz. Onbiluen bizinaz, akauko urtietan han egonaz, gatikekoa betikoa, da kariño berezi dekotzete herrieri horren duderik ez da. Irudituten Euskaraldi oso modu politxe dela, normalien konturetu barik iten dugu zen keuse horrek eta kanbizetako. Igual askotan aukeria dugu nonogaz euskeraz berbaiteko eta ez dugu iten, da lehenengo berba hori falta da asko, eta betzetan honetan egunetan konturetuko garezela zenbet aukera dugu zen ingeruen, aprobetxetan ez dugu zenak, eta neutzako aukera hon bata jenteantzako geure hizkuntzean konektetako. Nik ez da pentsetan modernoa ez da nik euskeriaz badeko zaukerak eta kanbizetako eta kanbie da, amolde da. Badeko beti-betikoa dan susterrak hor dauz eta basea hor dau, ero kanbizetan da, eta badauz, ero berbak gauza barriek eta esateko da beti topetan dozu, akauen askotan berbaketan nondik etorten direz, inglesetik edo erderak ez dugu kolakau inventau. Zango dut, eurek itxen dabe berzinio bat erderazkoa, da guk askotan beharren da zaten, hau zelan izan bide edo zelan izan leita. Noberak emoten dut buelti, eta gaun zeure berbakaz itxen dozu esplikazio bat, nik askotan da inbierruzunean itzulpen bat, zaten dut, ez dut hartuko berbaz, hau ez da haman semerik ulertuko duenik. Da esan zeure berbakaz, eta nukentzetan badala, ez da
juergarako eta nik eta edozetarako euskera erabiltzen dut, ez pentsetan berbak falta aztezenik. Igual jende askok batez be gure ingeruen eta pentsetan izan dugu etxeko euskera dela edo ez dela benetako euskera dekunen. Eta gero hori kanbizetan joan da. Zezenbetetan pasedaz neuri beharrean eta igual kanpora joen entrevista bat iten da. Euskaldun etopeuta. Ez be, neuri etxekoa da, ez da euskera eta zelan ez da ba. Sano politxe da eta isu hori da. Igual horreri bilurra galdu dut, egun nigatiketik mungire joan nintzenean, ja, gatikeko izite erren ja, baserrikoa nintzen da, aldeana. Eta ja, neure euskira erabili eskinon, asan, behile bakarri falta satzun ondoan. Eta neuke neuen iten gatikeko euskirarik, empatu egiten nuen, eta gero jaurti pasezien, eta horrek tontogerik eta lotzak eta pasetan dozuz, bai jentia da, horren horren kontra edo pentseta ez dakit gitxi hau dala edo eta pentseta horreri bueltia mundakola. Badakit, nire partetik horremenos kompromiso listala galduko. Ez dakit, kariñotik iten dut, esan dilen esan entzena, maitasunetik orduan hori inesinen da, konturetuten garezenean zer dekogun. Eta zer politxetan euskiri eta zer berezidean. Oiza bitxardien bizirik ondo da, eta euskaldun gogorrak arez, asik ingu. Hau izi edo belarri pres, bastait, izetekotan bizek izango nintzake, bai, esan digun igual praktikoena hau izi izete izango da, bai, bizeti ez aukera honak egizan. Hemen aldaz izango da. Zer hau, loiteko ez dakit du bihar, ez da? Eraman izan balu bezala, eraman dute udare batetak. Nor pentsetan dozu izango dala? Hitzak ederrak dira. Arantza Egia Iturregi, eta Gatikako Jai Batzordeko kidea naz, eta Jantokiko lankidea bere bai. Nik emondot izena, ze ikusten dut Gatikan umeak eta gazteak euskara gitxi egiten dela berba, eta bultzatuten badu aputxu bat. Euskera da, geuse bat, txikitatik ikasi duna etxean, amak eta aitak eta famili guztia gaza egin duna, eta geuse bat, bastante importantea guretzako. Ni belarri prest izetako nau, ze gura udot entzun jentea zer dinon, eta errezau dekote entzuteko eta jenteagaz berba egiteko, gero baina entzutea gura udot, belarri prest. Nor pentsetan dozu izango dala? Bai, ni Etxebarria naiz, Gatikan azken 33 urteetan albaiter bezala lan egiten dut. Nire eritziz euskararen egoera Gatikan ez da larrona. Ikusten dut naturaltasun ez da eguneroko harremanetan geroago eta gitxiago. Ez dakit bada kanpoko jente erdaldun asko etorri dalako, edo globalizazioa, edo errezena da hizkuntza danak ezagutzen duguna, erdera dala hemen. Ez dakit bada horregaitik, baina uste dut atzerantza zerbait emonda dela.
Guk zaintzen badugu, heldu da gaur eguneko 21. mendera, eta beste, segaitik ez da helduko, beste 5-10 mende, gure herramienta da, gure artean, eta beti sentitzen dugu, euskaldun bat aurrean dugunean, gustorago hurbilago gago, orduan sensazio horrek jarraituko dago, bai orain, bai gu ez gago zenean, urrengo dago zenean hori ez da galduko. Eta hori beti zengo gaua gure aberestazu. Nabaritu doduanean, euskaldunak gure hizkuntzaren bidez askoz konfiantza gehiago lortzen dugula, orduan bezero barri bat badator, euskeraz ikusten dabenean mintzatzen dutela, uste do puntu bat lasaitzen dirala eta hurbilago sentitzen dodazela. Eta nire lanean konfiantza eukitea oso garrantzitsua da, orduan eurak hurbilago sentitzen banabe, nik euren txakurra edo euren animalia asko zerrezago eukiko dut. Eta ganera esan behar dut, txakurrak suertez euskera hilabete batean ikasten dabela. Ni hau bizi izan naiz, eguneroko nire lanean eta beti naiz hau bizi. Orain eskatu nauzue izeteko 10 edo 15 egunetan, jarraituko dut izeteko. Euskera gurea dalako eta derrigorrez gagoz, gurea danez gero guk ez badugu zaintzen inok ez da zainduko. Gure responsabilitatea da. Nor pentsetan dozu izango dala? Iker Sarrianaz, Artepeko pala irakaslea. Pala irakaslaz gain, Artepe pala klubeko pelotaria naiz, palista, eta hori, hemen darogu ja 5 urte lanean. Euskaraldian izena eman dut, ekimen polit bat iruditan aztelako, eta Euskaren alde nagoelako, hori lehenengo puntue. Olako herri txiki baten egiten diren ekintzetan apuntatea eta olakoa uste dut beharrezkoa dela gure artean, eta Euskaren alde badan ondino esfortzu edo, ez da esfortzu gogo gehiaukaz hartuteko ekimen bat da. Nire ustean, ez da gite, herria zidanetik eta uste dut euskera gero eta gitxau entzun aldala oin, ez da gite, lehen gatik etxikerratzen ez eta danak hemengoak izen ez eta dana asko zerrezagoa zen danak euskera zeitea eta oin ez dakite. Etorri kanpokoak, bertokoak bere komodain bagaran edo zein dugun, baina nik uste guztion artean apurke gitxi aurra joan dela eta gazten artean perdera iten da. Ez dakite, bai ikastolan, kalean eta umeak hauren artean bere erdera zentzuten dire. Neure adineko gaztea berain artean dana erdera zentzuten da. Neu hau bizi izango naiz. Uste dut euskara egiteko errestasuna dago dela eta uste dut 10 egunean euskara egiteko inongo arazorik ez dut laukiko eta ondo iruditzen azte ekimena eta horregatik egiten dut ez dela izango esfortzu bat. Izango dela, kontu agazi ibilteko gauza bat izango dela, esfortzu handi barik. Argia profitatu zamez bat idatzi dut errinekatu honen azalean. Lider bat behar dugula dio, liderra izan nahi duena. Nor pentsetan dozu izango dala? Egunon,
Ni Jesus Zugazaganaz, Ibergune etxean jaioa. Oin 28 urte, Jorrian nago eskondute, Marisol Mardaragaz. Eta hemen gagoz bizten, 6 urterik onantza. Euskaraldiari emon gura deutzet bultzaka atxubet. Euskaldun Sarrok alegin apurbet egin espadu, horretara euskeria ez du bide honetik. Naiz eta gazteak hor dagozan, lehenengo eta behin, eta aurrena izango den aurrerantzean ardurea. Ez deko zentzurik zikeran bere 2005 urte honetan hitz egindan izkera bat galtzen izteak, ez deko zentzurik ez barkaziorik, barkamenik. Nik daukat liburu bat sortuta, erderaz egindakoa, gazteleraz, la lengua vasca en la toponimia europea, eta hor daukadaz, 60 bat toponimo. Toponimiak deko hemen hizkuntza mailan resistentzirik handiena. Analiz horretan geratzen da argite garbi euskeriak zabali ibilberzeula emetik oso asa. Bueno, izketa prest, izen berreke, txarto ondo euskera egiten du. Ez du ikasi bizkaieraz berdanlez eta batuaz ondino gitxiago, baina etzeko euskeria eroten du aurrera aldogun mailan, eta izketa prest izango lehiek gure rola, nirea behintzet. Eta belarri prest, bere bai, entzuteko beti, entzun ezkerunean, beti ataten da zeuzertxo, ez da? Handik. Errotik sortzen da narra, eguzkiaren sugarra. Nor pentsetan dozu izango dala? Ni Joanes Omarriba naz, txirrindularia izan naiz eta orain ama etxeko andra naz. Nik euskaraldian parte hartuko dut, euskarari bultzakada emoteko. Umeen artean esan behar dut, geroz eta gutxia. Nik etxean lehen umeekin dana egiten genuen euskeraz, eta orain etorten direz etxera eta dana erderaz. Dana eta batikara datoz eta esaten duzu baina, zelan gertatu alda hau. Dana, eta zuk egin euskeraz eta eurek erantzun erderaz. Eta hori benetan oso tristea ikusten dudala. Azkenean, eurek egiten da berderaz eta guk bere bai erabiltzen dugulako erderaz. Bestela ez zuten erabiliko zuten euskeraz. Gure artean euskeraz egingo bagenue, eurek bere bai egingo zuten. Eta garrantzitsuena guk egitea, nagusiak egitea, eurek bere bai azkenean euskeraz erabiltzeko. Ni aho bizi izango naiz eta ahalegina egingo dut 11 egun honetan, ez bakarrik 11 egunetan, baizik eta emetik aurrera euskera erabiltzea geroz eta gehiago. Arrosia eta krabelinia diferentiako. Nor pentsetan dozu izango dala? Kaixo, Kepa Zabalaga naiz, albokan egiten dut lan eta herriko tabernari bat naiz. Euskaraldiari mugotzit izena, Euskari bultzatzeko, laguntzeko, nire granotxoa jartzeko,
eta barnetik guztiei laguntzeko euskera segitu. Ni ahobiz izango naiz. Otzik ez dago eskure zaretan. Nor pentsetan dozu izango dala? Bego Arruza, bideganeko alabe, Txomin Tamariren alabe, eta nau sartute eleixan lagun laiko modure. Eleixan lagun zaie, badarote hainbet urte. Eta, hori. Nire zata euskari oso importante. Igual izango da txikititik nire gurasoak horti bidetik joan direlako oso izan da importante. Beti, umetan, gaztetan, eta oin nire edadean bebai, oso importante. Guretzen katuri bere euskara itendak eberba. Egoera txarren niretzako izan da, nire ume denbore eta nire gazte denbore. Orduan egon da euskere txartoen. Eskola dara izatesan erderaz, kale dara izatesan erderaz, mungin, zate baterako, katiken ez, baina mungin eta jaioten zeie, eta mundu asko kitezan erderaz. Nik emango te izena euskarialdeara, euskara horretaz zozere iteeti. Alegine. Eta dunetan gauza askorik izinkek egin igual, baina, zeo zer bada aputxu bet, horregon diken. Ni hau bizi zengo nazamaik egun honetan, eta zer gaitik, zeo zer ingudotelako euskaren alde. Zeo zer. Gauze gitzi badabe, hor. Ez da nik gitzi, beste bate beste aputxu, erongo dugu karro aurrera, pan, eta hortik doa, nire ere txiek. Nor pentsetan dozu izango dala? Lehen mailako arretako mediku familia naiz, eta gatikan lan egiten dut. Orain dela 5 urte etorri nintzen, eta hemen nago. Euskaraldira emango dut izena, euskaraz hitz egitera bultzatzeko ideia oso nahi. Euskararen aldetik, nik uste dut gatikan egoera kaskarrean dagoela uste dut. Gero eta gehiago ikasten da, baina gero eta gutxiago hitz egiten da. Igual ez dakiz, zaharrenak dakite bizkaieraz eta euskaldun berriak batuak. Eta batzuetan ez gara elkar ulertzen. Ideia hori gero eta gutxiago praktikatzea hizkuntz bat penagarria da, benetan. Azkenean galduko da. Lantzen ez badugu, zerbait lantzen ez badugu, azkenean galtzen da. Nabaritzen denez, belarri prest txapa aukeratuko dut. Zergatik, ulertzen dut, baina gero praktikatzea edo erabiltzea zaila egiten zait. Baina horregatik egingo dut. Eredu gisa niri kostatzen bazait, baina hala ere zailatzen banaiz, denok egin.
Nor pentsetan dozu izango dala? Ni Olaia Kantzelo Mardaraz naz, batxillerroko ikaslea naz, eta gatikarra naz betidanik. 9 urte hasi nintzen bertso eskolan, eta gaur arte eta pila gustatzen jata, atxalde super divertigarrian pasate guz bertan, eta egizan ondo pasate dut, bertxotan bai. Gure artean, egia da, azken urteotan euskarak gainbera izan dauela, baina nik uste dut betikoak izan garenak gatikekoak nahiko hitz egiten dugula euskeraz gure artean, eta nik uste dut olako jendea dauen bitartean euskara ez dela galduko. Azken finean gure artean beti euskaraz hitz egingo dugulako eta mantendu ingo dugulako. Adibidez, lagun artean ez dakit, arraro behituten dutzu edo betzate da bie zeitik hitz egiten duzun horrela, ez da? Eta nik uste dut hori lehen esan da moduen aldatu beharko leukela. Nik uste dut euskarak ez dela antzinako gauza bat, basik eta beti dagoen gauza bat da, eta guk antzinako gauza bat moduen ikusten badugu modernoa bihurtu beharko gonke gure artean, eta ni hau bizi izango naz batez ere 11 egun horretan nire lehen hitza euskaraz izaten saiatuko nazela jende guztiari, edo alekita gehiagari. Hori da triskantza! Sentimendu begiraden alde eskutan. Nor pentsetan dozu izango dala? Hemen heldu gera. Ni Pedro Fidel Legarreta markaidanaz, eta izetez gamistarra, gatik ere eskondu nintzen, da gatiken bizinaz. Olentzero begi gorri. Olentzero ikia bere eskartu sostia nintxe dela 3-4 urte, eta zanutzean da posibilekin dute, inberduten ezera, beharra Olentzero moduen, eta higez lehela moz eskolan umiakaz bere bai, bestiatan plazan iztetan da, eta beten duitzen dugu, apurbete umiak hain posik ikustia noperari Olentzero moduen. Pastan dana higez pasazten eskolako sarrentxuek eskolan ezetu inen dula, norna zen. Tesatu zuztea, zu Pedro Fidel zara Olentzero barik zatu zuzten batek. Iganderen natzeko botilanoaki. Nik atiken euskeri apurbet ilun ikusten dut. Ze dakizian apere erdere iken dure, eta neuri bere pene moten dozte euskera dakizianak erdera zeitzen. Ostatzen ezin monetik geure errue euskeria galduten bada, ez duleko erabiltzen dakikuno. Eta dakikunok erabiltzen ez badu, gatxe izango da aurrera ez dakizianak euskera segitzea. Ikatz egitera. Bai, ni euskera zeitzeko eta lagunduteko presnago eta gago bizi izimonaz, geure euskerian, geuke haitxe eta magandik ekiziren duen. Estorina berri ematera. Hemen edu gera.